Arratsaldeko 5:10 gaur jokatuko dute Altunak eta Imazek Zabala eta Mari Ezkurrenaren aurka Masters nagusiko finala. Izan ere Nafarroa Arenan herenegun izan ziren finalerdiak eta gaur jokatuko dute finala esan bezala Altunak eta Imazek gorriz eta Zabalak eta Mari Ezkurrena kurdinez. Batetik, Altunak eta Imazek Jaka eta Zabaletari irabazi behar izan zieten 22 eta 12 ona iristeko eta Zabalak eta Mari Ezkurrenak berriz Elordi eta Albisu menderatu zituzten hauek ere 22 eta 12ko emaitza berberarekin txapelketako bi bikote sendoenak izan dira behar bada Altuna eta Imaz eta Zabala eta Mari Ezkurrena eta merezimendu osoz iritsi dira final handi honetara. Zer esan bikote bakoitzari buruz, ez? Batetik Jokin Altuna badakigu, zenolako momentuan dagoen, oso momentu honean eta une gozoan da, amezketarra, eta ostiralean ere Ander Imazek partida handia jokatu zuen, atzetik pilota eutsi eta kentzeaz gain, gero dominatu behar izan zuenean ere pilota bizi mugitu zuen, pilotalekuaren ezaugarriak ongi hartu zituen, eta ikusiko dugu gaurkoan zer gertatzen den, eta bestetik behar bada zertxo bait hobetu beharra daukan edo Javi Zabala izango da, ez? Aurrekoan behar bada amaitzerako garaian eta beldur handi xamarrarekin ikusi genuen, Mari Ezkurrenaren nagusitasuna apartekoa izan zen, eta horrek behar bada salba dezake Logroñoarra, baina alde horretatik behintzat esango nuke oso zaila dela, batetik ikustea ea zer gerta daitekeen, baina hasiera batean behintzat Zabala eta Mari Ezkurrena emango ditut favorito iruditzen zait. Naiz eta Jokin Altuna oso momentu honean egon Mari Ezkurrenak ahala eta gaitasuna baduela, Jokinen aurreko joko hori ekiditeko eta aldi Zabalak pilota aurrean hartzen badu Imazek utzitakoa honek ere eman egiten dio eta tantoa amaitzeko ere haizea alde duenean eta halako egunetan gaitasuna badu. Beraz, ikusiko dugu ea zer gertatzen den, baina Altunak eta Imazek logikoki Imazek ikusiko dugu ea zenbateraino eutsi diezaioken Mari Ezkurrenari atzeko kuadro horietan, Nafarroa Arenan Jon Mari Ezkurrenari aurre egitea oso zaila baita, eta atzean eta aurrean Jokinek abaguneak dituenean, Javi Zabala alde batetik bestera ibili behar du, eta horrekin behar bada aukerak izan ditzakete irabazteko. Hauxe beraz, uste duguna, orain lehen norgehiagoka jokatzen ari dira une honetan, Ezkurdia eta Martija Larrazabal eta Iztuetaren aurka 6 eta 5 doaz, hau grabatzen amaitzen ari garen honetan, gero noski Altuna Imaz eta Zabala Mari Ezkurrena finalaren ostean analisia izango zuen. Beraz gogoratu, Altuna eta Imaz, Zabala eta Mari Ezkurrenaren aurka Nafarroa Arenan Masters nagusiko finalean.